Jakitun izanik baterako elkar bizitzea eta tolerantzia ez direla nahikoa. Gaur egun berezia da inaugurazio honetan parte hartze duelako. Aurrerantzean tresna eraginkorran izan nahi dugu bizikidetasunari aurre egiteko. Eskaini nahi dugu, nozean behin gure herrian azaltzen diren zenbait problematiken aurrean. Errenteriako zentro islamia jaiotzen da guztien entitate bat izateko. Bukatu aurretik eskerrik beroena errepikatzen dut erakutsi duzuen borondateagatik eta batez ere alkate jaun Txit Gorenari mil esker eta ondo pasa.